Ereñosarko gaztelua 2008 eta 2012 urteen artean, mendi honen gailurrean, Mikel Deunaren baseliza modernoaren azpian, arkeologoek beste garai bateko testigantzak bilatu zituztela jakinarazten du bertan dagoen testuak. Oraindik 1000 urteko jauregi zaharraren zimenduak apreziatu daitezkela ikusi daiteke beraz. 11. mende erdialdean Iruñako erregeek erreinua barruti administratiboetan banatu zituztenean, hauek hobeto gobernatzeko Ereñosarreko gaztelua sortu zuten, bere zaintza ziurrenik Eneko Lopez, Bizkaiko kondearen esku egongo zena. Lehenengo gaztelua Urdaibaiko itsasadarraren gainean tala bat izan zela dio testuak. Harri eta egurrezko babes batzuez inguraturik, mendiaren gailur mea biltzera heltzen ez zena. Espazio urriak uste horma bat altxatzera behartu zuela dio, urte batzuk geroago betegarrien bidez esparru handitu zutela eta aldi berean gazteluko harresia indartu zutela. Terraza berrian babesa sarduratzen zirela jakinarazi behar da, guarnizioen mantenurako eta bizi iraupenerako gelak eraiki zirela esateaz gain, tailerrak, etxeak, arditegiak edota bestelako gauza batzuk. 13. mende hasieran gaztelua eraitzi zutela adierazten da, baina Ereñosar referente izaten jarraitu zuela. Gotorleku zaharraren tokian estilo erromanikoko eliza bat eraiki baitzuten. Hilerri batez inguratua zegoena. Eta 16. mende arte erabili zutela esan behar da. Egungo Ereñoko eliza eraiki zen arte. Irudetan ikusi aldu zuen eliza da hau, kanpaia duena. Eta Urdaibaiko honelako begiradak dituena.